Hamlet antzeslan horretako Ander Lipus eta Urko Redondo gurekin. Arratsaldeon. Hamlet, gaur eta hemen, Hamlet gaurko erara. Hori da. Zer da kontatu ezin dutena? Ba, orain dela gutxi herenegun uste dut Twitterren mezu bat irakurri neban eta uste dut polita zala ikusle batek kontatzen zuena. Gaur Hamlet ikusi dut eta bihotza baitu didate, esaten zuen berak. Eta nik uste dut Hamlet honek badaukala zerbait horrelakoa. Badira film batzuk bukaera kontatzen baduzu, edo normalean bukaera bat kontatzen denean, ba, dena estropeatzen duzula. Justen da, bai. Eta justu obra honek daukana da, hasiera kontatzen baduzu, ja bukat zapusten duzula obra. Ze bai egia da, tragedia bat da, Hamlet bezala, tragedia bat da, baina, bueno, tragedia da moduan, komedia puntu eta gauza oso interesgarriak ditu. Eta gero gai asko ikutzen ditu, eta gaur egun oso pilpilian daudena. Jendea harrapatu egin duzu ebentzat, eh? Ander, nortzara zu Hamleten, hori dezin da esan? Bai, naz Hamlet. Eta zu Urko? Bueno, beste pertsonei bat eta batzuk baita ere. Bai, zazpi aktore gaude taula gainean, hemen bi gaude, Urko eta biok, baina gero Ainara Gurrutxaga, Manes Fux, Iñaki Ziarrusta eta Miren Tirapu gaude. Eta Maika Etxekopar. Eta zazpi aktoreen artean, Hamleten mundu magiko hori kontatzen dugu. Hain betetan, antzestu den Hamleten obra hori. Ja, Shakespearen Hamleten oinarritua, inspiratua, edo horrako zerbait izan beharko dugu, ez? Bai, ala da. Oinarritua, baina adaptazio bat egin dugu Xabier Mendigurenen laguntzaz, bera gidoilari lanetan ibili da, eta ensaioetatik abiatuz eta aktoreen lana. Eta nola ez, eta hemen ez dago hemen egon beharko luke, baina Simon Fuxen zuzendaritza... Nor da Simon Fux? Simon Fux da Petit Théâtre Peneko taldeko kide bat, eta berak zuzendu du, bera izan da pixka bat dramaturgia, eta bueno, ba, kanpoko lana eraman, barruko lana eraman duena kanpotik. Aizue, alare, izugarria da, ze klasiko batekin ausartzea, klasiko bat gaurkotzea, egokitzea, bada hori balentria bat, ez? Gaur egun kultura mundua dagoen bezala? Bai, bueno, azken finean klasiko bada, baina guk gaurkotu egiten dugu. Nik uste dut hor elkartu garen hiru konpainiek azkenean gure inguruan gertatzen dien historioetaz edo gaietaz mintzatzea gustatzen zaigula. Eta nolabait, Hamlet klasikoa da, baina normalean klasikoek permititzen dizute hori, ez? Garaian garaiko irakurketa bat egitea eta garaian garaiko moldaketa edo modu hortara ematea, ez da? Humorea ere bada, tragedia da hau, negarra eta barrea beti elkarrekin egon izan dira, ez? Bai. Nik uste dut horia... Hori bizitzaren zera bada, ez? Bai, normalean tragedia bat egiteko komedia puntu batzuk izan behar ditu, bestela ez da eusten obra, eta kasu honetan ere berdina gertatzen da. Eta ikusi dugu, ze normalean zu ensaiatzen ari zara hor publikorik gabe, baina gero ikusi dugu publikoarekin ere oso ondo funtzionatzen duela, eta jendeak trago fuerteak pasatzen ditula, baina barre asko ere egiten dula. Hori da bizitza, ez? Bai, azkenean bizitzaren bi aurpegia dira, eta antzerkira azkenean bagoaz bizirik dagoen zerbait ikustera, eta hori gustatzen zaigu erakustea, azkenean. Eta hori da gaurkotu duzuena, ekarri duzuena, eta hori taula gainean jarri duzuena. Nik galdetzen segi behar daukat, tubi hor no tubi horrek, izan ala ez izan horrek, badu tokirik? Bai. Bai. Kaskezurrik badago? Baita ere. Bai, agertzen da. Bai, tubi hor no tubi hori azkenean bada, bueno, oso ezaguna den esaldia, bakarrizketa batean sartzen dena, oso bakarrizketa importantea, eta guk noski lekua utzi diogu, antzeslan honetan. Azkenean eriotzari edo ez ezagunari beldurra hitz egiten du, ez? Oso gizatiarra den bakarrizketa bat da eta oso ederra dena. Eta gero, bai, nik uste dut, bai, sakonean ere, pixkat sakontasunean, sakontasunaz hitz egiten badugu obra honetan, Hamletek planteatzen duena da,
bortizkeri baten aurrean zer egiten duzu, ekintzara pasatzen zara edo ezara pasatzen, ezta? Eta nik uste dut obra honetan hori ere planteatzen dula, osea, gaurko gizarte hontan gauzak ez doazenean hain ongi, ezta? Zer egin behar da? Hor ekintzara pasatu gabe etxean gelditu edo ekintzara pasa eta gauzak egin, ezta? Eta bueno, pixka bat zentzu horretan ere planteatzen ditu gaur egungo oso pilpilian dauden gaiak. Aizue, tentazio izugarria sortzen ari zaete, eh? Poste gara. Gosea, bintzat, zabaldu diguzu, eh? Hamlet gaurkotu honek, zer falta du? Etxea falta du, lanik ez dauka, edo... Etxea falta du, lanik ez dauka, ze zentzutan? Ja, esan nahi dut, bestean aita galdu zuen, ez, originalean. Bai. Shakespeareak idatzi zuenean, ez, eta aitaen espiritua zeukan hor. Bai. Bueno, hemen asko agertzen da familiaren zentzua, ez da? Ja. Eta personaia oso ezberdinak ataratzen ditugu, eta Hamlet honek, ba, ez dakit, batzuk esaten zer da Hamlet euskalduna, ez da? Batzuk esaten zuten Hamlet izan zela homosexuala, beste batzuk protestantea, beste batzuk judua izan zela, guk esaten dugu euskalduna, zegaiti da euskalduna, ba, euskaraz mintzatzen dalako, ez da? Baina gero, zer galdu duen, ba, bueno, personaien bitartez kontatzen dugun historia hortan gauza asko galtzen dira eta gauza asko topo egiten dute. Tiraka, tiraka initzen zerbait aterako ten izun, baina garbi dago, ezetz, Hamlet ikustera joan behar dugula, gainera errautsak egin zen duten, aurreko zuen bizitza horietako batean, sekulako arrakasta izan zuen errautsakek, eta gaur egun antzerkian eta euskaraz ez dauzkagu gauza asko ikusteko, baina ahoz zabaltzen ari den kontu bada Hamlet onena, eta aukera baldin baduzue, bortxe dago gonbidapena egina. Ander Lipus eta Urko Redondo, bioi alabioi eskerrik asko, eta segi bizitzari umorea jarriz, eta negar ere, bi aldeak dituelako zalantzarik gabe bizitzak. Hamlet, eskerrik asko. Mila esker.